Kaixo, Elaxar. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Elkar ezagutzen zenuten? Bai, ezta. Bai. Naizen elkarteak lagunduko zuen hortan agian, Elaxar? Bai, antxe, hortzi zetu da. Familia handi bada hori, ezta? Bai. Azkarre galdetzezte, ez? Naizen zerra zutxago. Odoleku estan famili bat. Halaxe da. Horiek ere behar dira. Bai. Eta zarri odoleku paino geixala untzen da. Elaxar, zuek hasieran etzen egiten gauza hundirik, transexualitateari buruz? Ide epez. Ba, entzunde bai, zer. Bolanderak entzunde bai. Bai, ide epez. Da, naizen baino, ena esan da gure kristal izan. Da, laun ba genuen lobi eukana, transexuala, neska transexuala, eta deitxu gintzan, berak pinizkun harremanetan krisaliz euskadia zordun. Da, orduntxa zinean enteraten, zer zan. Zuek ekairen bitartez ezagutu zenuten naizen esan dezagun, ez da? Bai. Nola transmititu zizueten ekaik bere transexualitatearen berri edo gertatzen zitzaion hori? A ber, berak, baik izien kontu zu, zoze pasaten gakonela, baina izien egizin jotzan ipini. Ezek izilako ziur zer zan. Da, behin olantxenik bideo bat ikusten, izena esaztan baienak ordaten, izena tipo batena, da esan man, hoxe gertaten gaztan niri. Da, ja, ipinitzan izena, gertaten gako nahi. Etorri askunde esan izkun, batu, aita ama, bueno, ondarrutar, atxe, ama. Ni mutiena. Ni lehenengo burua ez da nahi zan. Da zela nahi zu deitzi ba. Hori esan zenion segituan? Bai. Ekai. Da dokumentalin agertzen da mure, esan itzan. Batu ekai. Niri iztuz da arduraik. Neski baza, muti baza, da esan itzan honetxik animali bisek. Zalditxe baza ero txakurre baza. Aurrengo, ni matxe zatxut eta aurrengo. Honeaz da gexauaz. Da horrentxenik azinean. Lantzin behin, moskeat nitxanin beraz, diskuidun, lehenko isenak urtetestan. Zaten handia, Elaxar. Henkek iztuzun sartu eta berak ez ezan. Atxe, tranquil, normalara, amagost urtin isen bateaz ezaten, ez hilik klik egin da aldatun batetik bestea. Da, enkambio, beran arre bat txikisak, iradik, nizi nuko poderra eta garren, sekule zan konfundio. Sekule bez. Lehenko izeni sekule ez dutzen ezan. Moskeaten zini, anaxarre bat maure, moskea itzen zin, lehenko izena sekule ez dutzen duten hautik. Eta oraintxe bete dira 4 urte. Bai, hotzaiak Eguraz beste egin zuela. amagostin. Da, zarri buruzela komplejuran, zarri pasaten gazta, emoten daue, ondala 40 urte pasatako gozo bat ala. Da beste momentu batzutan atzo. Depende, ze momentutan hau da tobogan bat. Txuzako xan, txuzabeian. Gerua errezagoa etxen dut goruzku. Berak lantzuzta, nitzako berak lantzuzta. Daldanik eta denporak itxien behian. Zuek orduan erabaki zenuten transexualitateari ikusgarritasuna eman berzen iotela. Behatu, otzaiak amagostin 2018an, ekei, suizida zanin. Anak eta bisok, berbain biharrik ez gendu neuki. Behira bataz, esan gendun bisok. Hau, ez da tapabir, ez da isilu bir, ez transexualitatea, da ez suizidio. Esan gendun, isilik ni abara. Gu bagen gixen, ekaiei asko guztaten gakon idazti, ez da, raro itxen gazkun, iseidia etzi bai juti. Mugintzan ertzaina telefonute ordenadora, da handik lau bat egunea topaben, jakerrak eroz da izan handitzen gakon, topaben, idatzixak eta pixaldu izkun. Lau egunea, 3 lau egunea. Esan duen, holan bai. Hore, ekai idatzi bai ez du. Da bertan, zati baten ipintxe man, ni atxila izizik egin. Mai atzetit atozen agatxipai. Segi aurra.
Normalen gura zu laten dugu legau. Zemala bai. Gure kasu izan zen arrez eta zemila askun legau. Ba horreaz a ber, zen ez bat, ondarrutarra. Enterradorei, porruneko, budu gorra. Eta zegiko aurrea, hoi harri iragat. Eta Elaxar, zuk eder bezalako pertsona baten testigantza entzuten duzunean, zer sentitzen duzu? Ez que lehen esan da benin be, ekai zuzea zanin gauza batzuk bizkortu inzin. Parte datik malostixi sartzen azta barru arte. Horrezaren dut. Oste, gazte batek be, zuzien bide gauzak harintzeko, gauzak normalak, esentzialak harintzeko, ez da deretxik. Baina, anak eta bitxo esan du, erdera esaten more, que el suicidio de Kai no sea en vano. Horretako balixo barau, mira, txapo. Aurten naizenen saria jaso duzu, Bai. Eta naizenen saria jasotzean zuek hauxe esan duzue. Iraupen luzeko lasterketa bat da hau, Ekai bidean gelditu zen, baina gu haren omenez helmugara iritsiko gara. Bai, berake, idatzi bera kultural orientala asko gustaren gakonez. Japonesa, koreano, txinu, tal. Hortzetxite titulu beran dokumentala, mi pequeño gran samurai. Ez da, bertan ipinitxeuan, un guerrero no lucha por odio a los que tiene enfrente, sino por amor a los que vienen por detrás. Horrez ja dana esan dago. Bera txiki izizik egin, atzetitatzo zenak atxik bai. Hortxetame bixotzonakoan. Ata kontu, hau segure ez dut esan. Zuekin ez da lego bira ramenotena eta gogura bat esateko. Idatzi ban, beran ignorantzixan, horran un abandona. Ezek isen, que al ser muerte judicial no se puede donar, ezilge dona. Baina hor ikusten zan, beran bixotza zela guzan. Junde gero be, bueno, jun, mobiu, albutik deokupa, bixotzea. Horrun txebe gauza hona etxeko azmunukan, beran horran dona ezin zan. Eta Elaxar, beharrezkoa da transexualitatearen ikusgarritasuna, ezta? Ikustea, hemen dagoela. Nik beti izan, lo que no salga en la tele y en los periódicos no existe. Dani horretxatxin apres beti, hola gauzateako beti napres, horre, bizibile emon biako. Transexualei, eta normaltasun bat. Eta gero baita ere askotan pentsatzea bat emateko igual trantzituen berdunean, jo, nik amamaio nola kontauko jo, ez dakiz zer da. Askotan baita ere hori dazkaula bildur pilo bat, baina gero ja esplikatze dozunean nola da ikuste duenean ez dela beste munduko ezerre jende askok gauza asko ulertzeitu, baina hori da baita ere ez jakintasun bat da olako eta desinformazio bat da olako askotan. Bai, barrua askatzeak zenbat ate askatzen dituen, ez da eder? Bai, nire amonak beti izaten man. Barrun ez lurde. Nik hori beste unik aldetu uztan, mutil batek, zematotuk ikurau, 18 meretzi. Ze esango zintzan gazte batei, esatetzu nahi, suizidioaz pentsarot. Lehen gauzi, laguntxizkatu. Baten batei esan. Zaharri gertaren da, atxaiti amai izati, hola osazoia bat kosta itxen gazku. Bestek izpara lagun batei. Pero, desezagun batei, berdinotza, ata. Eskatu laguntzi. Nik horrek gauza modernu Instagram da, WhatsApp eta holako iztat, Facebookera gabalgarrik. Da gertaztaz, gaztik, pribautik, amaita atxe iztotzena konta nahi konta. Nik eurekin berbein, tal, jolazaldi luzik egin, goxe ordu txikixak jozte. Da handik igual hilebetea bere gaztik oztabe. Elaxar, eskerrik asko. Bizitzin moztazu. Ez da diroiko ipaten da benik.